Kaixo txoriene, atzaldeon, zigorze, grazix ematu dutzu edo? Bai, ez, justo oin hasi behar ginen, da, holako komentario berezi bat indu gure lankide batek, eta... Hemen gabiz, beti barrezka. Astia, hemen azten dugu bi gutiziken, bat gazixa, bestia? Goxoa. Berez, nik gazixakin hasiko naz, risotto batekin. Risotto ez da lehen hau barrez lehertzen zabilen zigor, Risotto ez da tor risatik, hori jartzen dago Julen egoenetzat. A ber, Patrizia, hori adostu behar dugu. Ezin duzu kasuein Julenek idazten duen guztiari. Hor filtro bat jarri behar da. Eta iragazkia daude batzuk zulo oso ondikoak eta ez datzu fina. Bai, ezke gure Juleni guztan lako hitz jokuak eta bueno, gaur risotua daukagun honetan, bueno, berak broma hori idatzi zan gidoian da, guri interpretatzia tokatzen jako. Beraz, risotua. Nik kasu honetan erremolatxa risotua ingot. Esate zuen, Alex, lehengo astea eukin genuen pana da, ez da zer da. Zata, gero ajia gogorra izango da, ajia gogorra. Etorriko da, bai. Hemen dator, bueno, apur bat, ez da harina, besta, ze badauka gazta, badauka gurina, badauka ardotxua, salda, baina, bueno, errezeta vegetarianoa barazki jaliendako oso aproposa. Biteli, kontau. Alex eri bai filtroa. Dana ez utzi, horri kasurik ez zen. Errezeta oso ondo da. Hori da. Berez, bueno, kontako zuri Alex be, zedan ingoun risotua. Lehengo bi erremolatxa birrindu ingo ditugu salda apurtxo batekin eta gorde. Bitxartian berakatza eta tipula gorritxu ingou, ardua eta arroza gehitxu, salda bota eta erremolatxan puria bebai, eta 20 minutuz kozinauko gutxinaka. Bitxartian erremolatxa xaflafinetan moztu asenario moreakin eta labana 5 minutu 180 gradutara. Gero arrozain jadauenean gurina eta ahuntz gazta gehitxuko eta bukatzeko zerbitzatuko intxaur apurtxo batekin, ahuntz gaztakin eta perrexiakin. Galdetzen diatea beikona irugiarra non dagoen. Ez dago gaurko honetan, ez daukau, gaur esan dugu barazki jaliendako dala, baina, bueno, gero, etxien bebai, aldozue gehitxu, basuek gurosuena. Guk tipula eta berakatza erregosten dugun bitartian, basuek hor, gehitxu nahi oso irugiarra, txoixu edo gurosuena, baina gaurkoa, erremolatxana da. Eta erremolatxak badauka gozo puntu hori, eta nik uste hauntz gaztan gazixekin geratuko dela, super ondo. Kombinazio hori erra hango da. Oso ondo. Bueno, orduan lehenengo, esan duzu hori birrindu eta... Erremolatxak, kontu zibili da, olako egosixak erosten dozuenean, zabaldu da, gero, uretatik ondo pasa ze, gero ikusiko zuen olako taula, da zuen eskuak, da labanak, egongo dela, bueno, larroxez, peteta. Hor, nahi izan ezkero, latezeko guante batzu sukaldean izatea, ez da gaizki etortzen. Eta ez izan erabili eta ero bota, ez. Garbitu eta ero erabili hau, ero horburu batzu garbitu behar dituzuela, ero olako gauzak, sukaldean azkenean gauzatzuk, tintatu zikindu iten dute. Eta badago jente bat, bebai, bueno, aragi bolak eta ingen dituen lehenko astean, aragi bolan nasketa teiteko, nahi dutela, guanteak jartzea. Beitu, nik sekula ez dut jartzen, eta gaurko errezetan koloria azkenean larroxa izango da. Berez, gero taula berdinean, tipula mozten badugu da, gero larroxa, apurba larroxa geraten da, berdin da, azkenean hori da, guk, biedoguna. Ni gero, nire errezetan ere hor pixka larroza badau, gaizki ez digengo nire, lasai. Bueno, risotoa aipatuta, badakizu, riso arroza nahi du esan Italian, Italiatik datorren errezeta bada. Bai ez, Italian beti pentsatzen dugu, pizza, pasta eta tiramisua, baina risotoa da ospetsuenetariko. Bai, azkenean, ez dauzka horren beste urte, arroz kontuak eta Italian eta duela, 500 urte iritsi ziren, eta... Baina egia da, kultura handia daukatela, eta guk ezagutzen dugun, lehen arroza ziren hasi zirenean, arroza sopa moduan jaten zuten. Neurriak eta ezek izkizen, da gaurri jaten dugun arroz lehorra ero esan jaten, egite zana salda bat jartzen zan, izaten zuena gaugera salda, ero bestela ura, eta arroza botatzen zan, eta bueno, saldatxoago, gutxiago ero, baina normalean sopa moduan jaten zan, eta... Horre, egon zan momentuak fama txarra hartu zuela malariagatik. Uste zutela arrozak malaria sortzen zuela, baina ez zan arroza. Azkenean zan, arroza landatzen da, ura, ura zelaiak urez estaltzen dituzte, eta hor landatzen da arroza. Ur hori aldatzen jun behar da. Ez zan aldatzen ur berdinean, eta azkenean, italiarre txinatarregandik ez zuten ondo, asiatik ez zuten ondo ikasi, eta hor sortzen ziren somorrotxoak gero, horren malaria sortzen zuen. Hori ikasi zuten ez zala nola egin behar zen, eta
begira zenbat arroz jandugun ordutik eta zenbat barietate eta daude. Hori bai, gaur egun ezautzen dugun barietatea 1924 urtean sortu zen, ze hor egon zen xomorrotxo bat Brusona deitzen zala, eta plaga bat egin zuen Italian, da arroz guztia ia danak bukatu izuen. Ikusgarrixak eta izeten dien, ez dakit ikusi dituzuen, Asian eta egoten dira asko, baina Ebroko deltan bai, badau, eta golako landak eta, eske, pentsatagat ikusgarrixak. Zelako politxak eta euren denboraldixa danian da, urez beteta dauzenean da izeten die. Hone dana datoz, 1924 urtetik, horra zizien injerto ezberdinak egiten, eta behar zuten bat, Brusona xomorro honen kontra, aguantatzen zuena. Eta hortik aurrera atera ziren, gogorra. Gaur egun ezautzen ditugun, eta hemen konsumitzen ditugun, arroz gehienak, ez? Nik hau, risotua itxeko, erabiltzen da normalian, arroz mota bat deitzen dela arborioa. Romakoa. Edo karnarolia. Karnarolia da pabiakoa. Pabiakoa. Guk hau, gaurkoan pabiakoa daukau, eta berez arroz mota honek dauka almidoi askoz be geixau, orduan geratzen da askoz be krematxo haua eta salda be bai geixau xurgatzen da. Orduan asko gomendatzen da risotuak eta olako gauzak itxeko. Orduan gaur egun edozein dendatan daukatzue olako espezialidadea, baina bestela espozuen nahi arroz berezirik erosi edo, erosi arroz borobil bat betikua, luzenga izan biharrian, izatia holan borobiltxua, eta horrekin be bai, entzekie, perfecto, behitu, guretzuet erakutzi, hemen daukat salda, berotzen jarrikot, gero risotua itxeko hobe, eta guretzuet hau puria erakutzi, bitxu aitor sartu saitxe hemen, bitxu zelako koloria daukan honek, eta hau asko erabiltzen da erremolatxia, hori, adibidez pasta larroxa itxeko, edo humus larroxa bebai, ez? Kolore hori emateko. Mahonesa larroxa bat. Mahonesa larroxa bat, azkenean ikutu gozo hori emateko eta larroxa koloreko. Ni bai gaur larrox kolorez, etorrinaz? Zubekotzu zoz larroxa? Kantzen zioak, baina ezin ditut. Zer pena! Bai, egun berezia esan gaur, eta... Gura gozu erakutzi, nik ez dut ez esango, nik uste dut detaile hori, ez dut ez zetan, gure ikusentzulek hori sufritxo ez azkenak antzotzen joan ingurutik, ilepila bat ateatzen dira, eta bari ez da oso ordu hoetan, agian umetxo bat horra aurrean dago, eta bidali email bat. Traumatizatuta utzi aldu betiko, motiko gaixua. Orduan, joengonaz, bitxartian, hori ez, erregoz. Azkenean arrozak dauzka 3 sekretu. Lehena izaten da, erregoste dituzun barazkixak lehenago sofritua deitzen dana. Honek aukiko dau berakatza eta tipula ontxe egin biotena. Gero, arroza, normala da, arroza egiten dagunean, arroza. Bai, batzutan gabe ere egin alda igual. Bai, ez da. Batzuk itzen daue, kolirroza da, saloriekin arroza, baina hori, ez da gure kasua gaurkoa. Bale, neiko disgustu eman diogu aleseri, pixkanaka. Geixau ez dut zabe eman bier. Hori izango zan bigarrena, da 3. izango zan salda, kasu honetan, barazki salda inbidugu. Hor, bakizue, risotoan, eta aipatu izan dinoz, risotoan teoria da beti, erregozi aurrena barazkia, gero arroza pixkator erregozi, ardoan nahi badiozu bota hori izango zan momentu, eta ero salda pixkanaka, eta zurgatu ala salda botatzen jun. Hor badaude teoria berri batzuk egin zaten dutena, dena momentuan bota, behar dan salda, momentuan bota, ero bota behar duen ala, jun botatzen, berdina dala. Bai dala garrantzitsua mugitzen ibiltzen denbora guztian. Azkenean gu bai nahi duguna da, gure arroz honek bere almidoia askatzea, ez? Horretako, mugitu egin behar da, bere alea pixkat horra askatzeko, apurtzeko batzuk, eta almidoia gehiago askatzeko. Baina, batzun, esatu dute hori, hasieratik bota eskero berdin dala. Hori dauz teoriak eta ez dakit. Hori adibidez, nire nebak jatetxen itzen dauen lan, berak esaten dau, asko gaukitzen dauela ja prestatuta, erdi prestatuta, eta gero ja zerbitzatzerakoan, eta gero ja zerbitzatzerakoan, botatzen dutzazu, olako, esne gaina, edo botatzen dutzazuna, edo gurina eta gazta, da, azkenengo 5 minututan itxen duzu. Bukatu errezeta, bai. Berez, gu gaur, pauso ingo, da, hasieratik. Eta, risotoan inguruko idatzi historikoak erolan guri bilatze gustatzen zaiguna, eta hor badao, Biandier erdiaroan idatzitako errezeta liburuan, hor badao nasketa, non esaten zuen, deitzen zioten gainera, arroz nahazkia, eta zan, arroza esaten zuen, arroza aurrena egozi esnearekin, gero, saldako ipetxu bat ero bota, eta ero azafraia. Eta bat zegoen holan horrekin... Hori da milanesa, hori da... Bai, milanesa da ezaugunena, baina ja nahazki bat egiten zuten hori. Milanesa hain badaude, baina hori lehena, Biandierren
hori bat zegoen. Eta ero beste beste bat zegoen, 1700 arroza salda, gazta erabiltzen dana, gurina, eta zer gehiago? Ez da zer gehiago, zer gehiago botatzen ziotela. Baina, bueno, hor badaudela ja, erdi arotik ona idatzi batzuk nola prestatu zen, orduen risotoak, esan ezagun, errezeta historikoa, risotoak dauzkan nolan sekretu bixak edo izango diela, bata, hori ez gutxinaka da almidoia soldatzeko, gutxinaka nahazten juetia, eta beste izango zen, bai ala bai, gazta eta gurina, ez? Bai, gero batzuk esne gaina botatzen diote, baina gazta ero gurina, bai. Botatzen zioten, lehen antzinako errezeta hortan, zuk lehengunean erabilizen duna gogortzeko, salda aragi bolai, gorringoa? Bai, gorringo egosia. Gorringoa botatzen zioten, bai, gorringoarekin. Bai, gordina. Bai, arrozeseneko, nik hemen aipatu izan dut, arrozeseneko euskal errezetetan, antzinakoetan, lenguetan, arrozesenea bukatzen zenuen, egiten zen arrozesne normala, eta arrozesnea risoto bada. Da, risoto gozo bat, ze azkenean, berdina da. Zu mugitzen egon behar duzu, eta nola geratzen dira, hor aleak apurtu egiten dira, krematxu geratzen da, eta kontua da, likidoa aldatzen dugula salda esneagatik. Igual ez da be italiarrek risotua esmadu da, arroz esnea asmatu zabenak. Italiara lehenago heldu zen arroza ona baino. Bai, ez beraieku baino lehenago. Baina, bai, iten zuten zen, arroz esnea bukatzen zenuen, azukrea botatzen zenuen azkenean beste 5 minutu, eta zutatik atera, eta 2 gorringo. Eta azkar muitu ondo, eta horrek ematen dio, gorringoan koipearekin eta hori krematxu usten zuten, da, gaur egun esne gaina eta botatzen diote batzuk. Arrotza gorringoarekin probatu kolore polita ematen dio, lako gorriska pixkate gorriago geratzen du, karamelatua moduan, eta gainera krematxu usten du. Etxu, kolore politxaz berbaitzen zabizela, erakutziko zut, azenario more honen barrukaldia. Pentsatzen jatela, da, ematen dugu beste mundu batekoa. Garri batean, baina horrek eta hemen txorin erabili izan ditugu hauek, eta laranjak dira berria. Jendeari erakusten dizulako zer, azenario moreak, azenario zuriak eta... Tradizionalak, hone dien. Hone dien, bentakoak, laranjana da, bakizu hori, Holandan izan zen egin zuten beraien kolore nazional hartu, eta hortik atarra zuten, olako nasketa atin zuten, eta laranjak, eta hori da zabaldu dana mundu guztira. Baina berez, lehengo silvestrea o hemengoa, azenariak ziren beltzak eta zuriak eta... Honekin olako, chips batzuk edo ingo itxut, olako kurruskariak diaen xaflaetan mostukot eta gero laban sartuk itxut. Da honek, oparitxuzestan, gure lagun jaione marizkurrega. Beraz, botako zau hemendik musitxu bat jaioneri, eta bai, berak oparitxuzestan, eta jarrikot kasunetan azenario moreak, eta erremolatxe bai, ingot, holan, zati fin-finetan mostu, eta gero laban. Erremolatxia, porrua gero igual jarrikot holan frijitxu eta denbora izaten badugu. Zer risotua berez, akitzu ez egitxuan itxen da. Orduan, erremolatxia, ontxe, denboraldi xada ez, neguen udaberriera sartzen gauz, baina ondiogan neguen gauz, eta dauzkau neguko barazkisak. Orduan, erremolatxa freskoa bukitzen badozue, apurtxe bat denbora gehiago. Ez? Ze gogorraua da. Baina egosixakin 10-15 minututan egin dauko zue. Eta hola niko erremolatxi normalian entzaladarako eta erabiltzen dut. Erremolatxa gure txian, entzaladai arruzai botatzen diogu, gustatzen da, entzaladai arruzan. Holan bakarrik ez, ze bestela entzalada ni bakarrik joango nuke, baina entzaladai arruzari nik uste dut, nire seme ala behi, holan, maionezakin estalita doan edo zer gustatzen zaiola, eta hori guztu jende askori gertatzen zaiola. Baina, kontua da, barazkia dira eta gure dietan sartu inbar ditugu, ze Italia esan da, dieta mediterranearra etortzen zaigu burura, eta, piramide famatu horietan da, fruta eta barazki asko, oliba olioa, gero arrain urdinak eta, aragia noizean behin, eta, horrek gozoak eta hori, gora, eta, hemen, hor, hartzen da, ardoa, baina hor nik polemika bat ekarri barri zuen, ardoa beti, batzuk esaten da, entzun izan da, ardo pixka bat, noizean behin, ez da la txarra, baina justo duela, ez da, hilabete inguru erolan, polemika bat gertatu zen, hor, Alemaniako osasun ministroak, galdetzen zioten, ea zein izango zen dieta osasuntxua, ez? Da, berak esan du, frutak, ez da, eta noizean behin, ardo pixkatxo bat. Eta,
gainera salten zioten, nola osasun ministro batek ardoa bultzatu alduen, eraten dugun lehentragotik pozoia sartzen ari garela gure gorputzean, ez da izer, eta bueno, neko polemika egon zan horren inguruan. Ni medikoa naiz. Ardo zalie bai baina? Bai, gure etxean ardoa neurrian, nik uste dut dena bezala, neurrian eraten du. Hor badaude, esate azkenean, alkola gorputzan dako ez dala ona. Hortan, adituek gu baino gehiago jakingo dute, baina bai egia da, Alemanian polemika hori egon dela, eta... Nik uste dut hori ez, ni medikoa izan dabe nazela, baina nik uste dut neurrixan eta izan da, dana dala, baduzela gauza txarrak be ez, azukria ben neurrixan, txarra da, baina neurrixan hartuta ez da hain txarra. Ja, bai, honek, toki zaila, espada orduen hori aditu utziko diogu, eta zue badakizue. 100 urte nahi baduzue bizi, txorien ekusi. Hori baino, hori... Hori baina da osasuntxua. Eta hanka moitxo. Zebeti esaten duguna, elikadura, legoan egon ginen hitzeiten hori, noizean behin, barau aldiak eta behar diena, ez dakit. Jatea garrantzitsua da, baina hanka mugitzea ere oso garrantzitsua da, eta enabide esaten kirola egin behar dela. Ariketa fisikoa, pixkat ibiltzea, pasiotxo bat eman, ez dakit, atxurrakin baratzean ibile aukera daukanak, baina umeekin jolastu, mugitu behar da. Kosinatzea bebeiz, azkenean dendaz denda ibiltzia da, txoin hartuko eta baina leku honetan, da gero joen gonaz barazkixak erostera, herriko beste pundara, da gero joen gonaz, buelta bat ematera, da arrautzak erosikotzat, nire herriko baserri txarrai da, holan, ematen dozu herritxik buelta bat, ibiltzen zabiz, eta gainera osasuntxu jaten dozu, beraz, kosinatu da, enleiken ariketa fizikorik politxena. Hori, dieta mediterranean garrantzia jakiteko, 2013an UNESCOk esan zuen, dieta hau... Gizarte ondorea, ez? Bai, ondarea bilakatu zuen, hau nola da, inmateriala. Ondare inmateriala da, eta hori, Grezian, Espainian, Italian, Kroazian, eta herrialde hauetan egiten dan, hor bitxea da Frantzia ez dutela sartzen. Ez, Mediterraneoa da. Bai, baina hor zerrenda hartan ez dago Frantzia. Ontxe kontako ez dazu zerrendan, nora-norakoak, nondik norakoak, eta hemen daukau, bai, berakatza eta tipula, erregosixa. Hemen, gehitxuko ya, arroza. Txukatzat polan, dana ez. Eta... Dana ez. Bale. Ez hartaginagatik da, neskamotiok. Orduan, honei emango zau, buelta paretxo bat. Niri beti ardotxurixa beti gustatzen jate botatzea. Risotto errezetak eta ikusten baitxuzue hortiziar, batzuk aukiko daue da beste batzuk ez da aukiko. Orduan, hori da zuen arabera, baina niri gustatzen jat. Bai risottuan da, bai paellatan da daulako gauzatan, bai beti holan, ardotxuri edala ontzitxo bat. Bitu, hemen bai ez da nahi inoiz ekusi. Ez dakiz polemika egongo dan hori Alemaniako medikuen antzera, baina, baina guk hemen badakigu kasu ondan, bota dugun alkolaren euneko haundia, ero gehiena lurrundu iten da. Badakigu dena ez dala lurruntzen, baina euneko handi bat bai lurruntzen da, orduan, esan dezagun, alde hortatik behintzat dieta honek ez daukala inungo aitzakiarik. Agian, gantzak eta ezin baditugu, hor kontuzik gehiago izan barko ginen, ez da gurina eta botatzean, geroxeago, ero gaztak erabiltzen ditugun gaztetan, baina bestela, alde hortatik nik uste dut hau, errezeta osasuntxua dela. Hori bai. Neurria, risotto ez eintzatzu kalkulatu lan platerkada bat paella bat izango zamudan. Risotto beti iten du. Bai, beti itzen dauz, azkenean badauka ez, dauka gurina, gazta, dauzka intxaurrak, dauka gantza, beraz, neurrixan. Hau, esan dutzu dugu gutxinaka einbidala. Orduan, tarteka joango gara, gehitxuko zau. Erremolatxan purea. Hau bai, lehen esan dakua, aldotza zuen dana. Gehitxu, edo gutxinaka egin. Guk gutxinaka egingo, lehengo behitu, erremolatxa. Nik ez dut ikusi ino, apurtxo bat. Astatzeko gogoa daukat, ona geratuko da? Zatik ez. Ez da laguna geratzera. Ez da gini sekuela ez toprau. Hau? Bai, ez hau eskue baiet. Errezeta hau, pila probauta dauela, ja. Mila aldiz egin jala. Polita bintzat, begitatik sartuko zaigu, errezeta hau, eta bitxia bai. Eta, erremolatxakin badakigu olago zaporea, baduka berea, baina gozo aldera, baina gero kontrastea zuk esan duzuen hasiera. Gazia, hauntzan bisitasun hori, gehi bere gozoa,
Hori da. Alderik ez. Eta garrantzitsua da salda irekiten egon bidala, eta salda bero egon bidala arroza gehitzerakoan. Bestela, temperaturia jeitxingo da, eta ez jaku komeni, ez? Komeni jaku temperatura berdina izatea. Beraz, salda berua... Eta ona. Salda berua, salda ona da, gutxinaka, horan mugitzen azkenean da, salda, arrozak xurgatu inbidau saldia, orduan. Saldi izan bida kalitate honeskua. Vale. Hau ni moitzen noa eta zu arrozan horrez sartu inbar dituzu labean, ez? Nik sartu inbitzu labian, bai. Beraz, atarako labian erretilua. Hemen, bitxia da guri, hori, osteleritzan erakutsi zigutenean arrozak eta jenda esatio ziguten. Arroza ez da mugitu behar inoiz. Arroza martxan jartzen duzunean, ez mugitu inoiz. Risotto batek guztiz kontrakoa da, beti mugitzen ibili behar da. Baina gero, bitxia da, egon garenean, hemen herrialde mediterraneoetan da, holan bidaiatzen da, sukaldeak bisitatzeko aukera izan dudanean, Gironan, Alicanteen, Valentzian da, sukaldariak, artista jatetxe bereziak arroza eta paella zutenak, noizean behin hartu, eta horrela mugitzen zuten, eta nire teoria guztia zapustu izkiazu, Denak zapustu izkiazu, eta hartuta. Ez dizut esaten, hombre, ez denbora guztia, bai noizean behin hartu, eta pipa, lau buelta eman da esaten du. Ama. Gogoa ematen zian, Mikeleri deitzeko Mikel gure irakasle izan zana Mikel orduan, ero Maren eri, eta esan, Mikel, Maren, ez daukazue. Eta azkenean gero teoria bebai urtetan aldatu itxen da, teoria honena da, bertora joadia da, bertokuek nola itxen dauen ikustia, da zuk horrengandik ikastia. Da eurek bueltak ematen badabe, behitu. Teoriak mila egongo di, baina azkenean. Ni, sukaldari moduan da maskit, ikasten zintzen, ia 30 urte, 30 piku. Eta gauza asko, lehen modu batera esaten ziren, oin beste modu batera egiten dira. Orduan, gauzak aldatzen joten dira, eta gaur egun, teknikak eta ezberdina daude, material ezberdina behar kozinatzeko, orduan, lehen gauza bate balio zuena gaur egun, ez du zetan balio behar, ez? Orduan, bueno. Betxu zigor, hemen jarriot erremolatxia, azena horia morea, jarriot eskaia, jarriot gatza, piperbeltza, olixua, eta ontxe joango gara, hau daukiko 20 minututxu 180 gradutara. Bitxartian joango gara, honei bueltak ematen da, eta segitxuen etorriko gara. Erakio mutil erremolatxa risotorri. Bitxartian nik labeku hartukot. Labeku azkenean 10 minututxo egon da, risotua kozinatzen zaben bitartian. Azkenean, xafla fin-finetan moztu dugunez, ez da gehiago bihar. Bez ikusi, hemen ostutzen utziko. Sartu aitorre hemen, bai, baitu, honen zuzen bat, hau risottoa da. Berezi honetak kolorea dauka. Bai, ez da. Hemen jungara salda eta erremolatxa pure hori botatzen da. Eta hasi da bietatik zurgatzen eta mira, krematxu, baina oraindik gehiago geratuko da. Oraindik gehiago, ze bota behar dugu oraindik. Arroza, ine dago? A ber, proboko. Puntua faltako zaio. Baina gero kontutan euki bere beroakin gero hor bota gazta eta botatzen diogunean, eta hori... Bueno, berez, ontxe izango da momentua. Hola, jatako oso dago. Eta ontxe, bero-bero dauela, aprobetxauko bere hortan, kosinatzen joeteko, eta botakotzau. A ber, errixan da, zuk jarraitxu mugitzen, da botakotzau gurina. Bai. Horan, satitxotan. Tone, gorputza emango dio. Gorputza emangotza, bai, krematasuna, gantza, ikusiko zuen, zelako ondo geratzen den, eta gero gazta, hauntz gazta. Nik kasunetan aukeratu dut, hauntz gazta holan freskua. Honek, borobiletan etorten dienak eta, egoten die bi. Batzuk aukitzen dabe azala, eta horrek izaten dio, plantxan eta itxeko aproposak, eta batzuk etorten dio holan fresko da azalbarik. Honek izango die honak. Orduan, joengo gara. Hau berez, parmesano gaztakin ontzen da, risotua. Baina, guk gure dotzau ematia... Beste puntu berezi bat, ez? Beste puntutxo bat. Orduan, hasta aukeratu dugu. Hor, 80. hamarkadan egon izan, temporada bat, olako 3 Michelin izarretako jatetxe batean, bakizun nola loditzen zituen, saltza guztiak, baina sukalde buruak, gurinarekin bakar. Bakarrik gurina? Bai, esan, barazki batzuk, gero hor ura eta espezie ezberdinak, horrek segun ze zapore nahi zien eman, eta ero zeukan olako kaja bat, dana gurina, eta hartzen zituen, eta alaskarekin eman botatean, gurina botatzen, eta karo, danak krematxuak, oso krematxuak, baina
testura berdina zeukaten denak eta astuna nire gustorako gehiegi izan. Bai. Osea, horren beste nien ez gustatzen. Eta gana zen gurina eta gurina. Bueno, du gurina apurtxo bat bota dotzau bakarrik. Gero, ontsen bio, apur bat, beste apainketa bat edo itxeko, hau egin dut porru bat, olako xaflatan moztu, gero irinetik pasa edo, apur bat, irin pixkatekin, olako erakatxadatxo bat, gero gatza, eta ingoetena da frijitu. Dolan, geratzen die, kurruskari, geratzen die ikusiko zuen. Dieta mediterranoa eta aipatzen izan gara, eta elikagaiak kalitatezkoak izateko, garrantzitsua da, natura ondo zaintzea, azkenean, barazkiak eta danak eta zer zurgatzen dute, gure hemen inguruko airea, da gu, zorionez alde hortatik, Euskal Herrian eta zuaitzak eta basoak eta desente ditugu, eta, agian pinua nahi baino gehiago izan, baina, horrek laguntzen dira, nekazaritzari eta danak. Eta hemen, ekarri dizugu zerrendatxo bat, Hemengo parke naturalekin eta... hemen Ego Euskal Herriko parke naturalen zerrendatxo bat ekarri zuegu, zer ustut, iparraldean parke natural moduan izendatutakoa ez dago bat bez. Nik daukat etxetik ondut, etxe onduan... zein deko zu? Ara hotzez horri. Etxan, nun bizi zara zu? Zure gurasoen etxe ondoan da, nire etxia beti izango da Arrasate. Berez, nik etxe onduan beti izan dotena, Araotz, Aizkorri. Vale. Gero, gu bizkaia... Zuk Urkiola. Nik Urkiolako parke naturala daukat, esan dezagun Euskal Herriko politenetako bat. Bai. Ez, eta hori, zenbat aldiz, gu kuadriakoak handik ibiltzen gara egunero korrika bizikleta, eta ez du, eskara konturatzen, oitu garen ez egunero hori ikusten, da handaukau Anboto eta hori, oiar gangar hori, Anboto eta Juitz bitartean geratzen den gangar hori, eta beti horri ikusi du, baina gero egia da, kanpoko jendea etortzen danean, sako tokian bizitzet, eta... Bai, askotan ez oso kontuan izaten. Bertan dekozu, hori da, zuebe, udala eta inguru guzti hori da hor dekozu bertan da. Oso politxa. Nik ontsa apresiatzen dugu gehiago. Bai, ez daukazu nian bertan. Bai, ez daukatenean urbilza, azkenean, kostaldian bizinaz da, han mendia hundiriko lan, ez dau. Da hori nire etxeparian jarraitzen bozu, zu bisa. Bai. Dau serantez mendixa, baina, 1000 metotara bezta eltzen daulako mendiska bat, eta hori daukau, baina bestela holan uril da botatzen dut askotan faltan. Baina, zuzez da, itxaso ero mendizalea gehiago? Lehen nintzen itxaso salia da, ontsenaz mendizalia gehiago ze, hori. Beti ez daukaguna, hori. Araban Balderejo eta Izki daukagu, gero Araba eta Bizkai artean, Gorbeia eta Urkiola biek hartzen dituzte, gero hor daukagu, Enkarterrietan, Armainon daukagu, inguru hori betu nik, beti, bi aldiz ero bakarrik egonez, da beti bikotea izan dugu. Bitu, askotan joten gara, autokaraganekin, ez dakit nora toki urrultira, eta bertakoa ez dugu ondo ezautzen. Da, Enkarterriak eta hori inguru hori gehiago ezautzeko gogoakin dago. Eta hor daukat. Gero, hemen inguruan, Pago eta daukagu, Aiako Harriak hor bertan, Euskal Herria Parke Natural politxos jositxa dago, baina ondo zain jo beho. Bai. Eta, Urbasandia, Nafarroan, gero Bertiz, Bardeak, bai badauzkago, orduan, bakautza bere zitasunakin, eta Urdaibaiko Parke Naturala, eta bere aeroportu txikian daukala, Gaztien dako, iaz erakutsi genuena, Urdaibai Birth Center. Birth Center salakoan ni beti Birth Center dantza, Birth Center omen da. Beti ikasten da zerbait. Behitxo nola geditzen dien, honek porruak frigitxuta kurruskari. Kuste zuelan irinetik pasata. Beste ikutu bat, ez? Bai, zelan dau jera, zelan dau. Gatza probatu nahi du. Zaporez kontrastea benetan oso gatza bia dau. Nik genioke botako, ni badakizu gatz salia nahi eta niretzako bakarrik izango bazan botako nioke gehiago. Baina jakin da, jende heldua badagoela lantaldean, da beraiei agia. Tentsioa gora. Hori da, eta gero Aiako Harrietan ajundako zela. Danok behitxu batzi pertsona berdin aie orduan, ez dut ez gure, baina... Kasurik ez dago, ez dabil kasurik ikin. Bueno, hau marrubi risotto hau jarriko platerian, erremolatxa risotua, orduan behitu. Jarriko hemen. Hola, apurtxo bat, lehen zuk esan dozu, ez tala asko janbier, Risotto astuna da. Jo ingo argazkirako atara beste platetxo bat da guk jango, batolan politxaua. Eta... Sakona, ez? Bai, sakona. Vale. Eta apain juko, gaztak.
Zurixean besta atxartu beratuko, ez? Gorri. Zolan kontrastien gotza. Jarrikotzat, bebai, intxaurrak. Eta ben, jarrikotza bia apurtxo bat danetatik. Intxaurrak, berdetxo apurtxo bat bebai hor, utzi zuten perrexillakin. Perrexilla? Hor izkinen. Hala, perrexilla. Apurtxo bat. Berde gehiago? Berde gehiago ez, hori ez. Vale. Hola xe jarrikotzau. Vale. Gero, ze geixau, porrua, daukagu hemen txe. A ver, hola. Vale. Azue besabiz? Ari nahi nagusi, bai, ni zu egiten duzuna aldi berian. Bai. Bueno, bi eskutara, gaur showkukina bi eskutara izango dugu. Zigor Iturrita eta Patrizia Biteli. Eta gero, join, ontxe jarrikotzat, honek. Apurtxo bat olan moriak, asenarioak, edo zuk nahi dozu erremolatxa zatila, bebai. Eta bukatzeko, disfrutatzeko, oliba olio extra virgina, trujalde tudela hemen daukau, Naparroko olibondo ez disfrutatzeko zaporia, eta hemen daukau iragazi gabeko olioa. Holan gordinik da, oberen jateko momentua. Itxu hemen daukau, gure erremolatxa risotoa. Zera doia zuria? Hementxe, falta zaio zure azken ikutu magiko hori, eta porrua. Hau, jartzen botazu, desde luego, hau, erremolatxa datisa hor gainien? Zureak izaukan? Egia da. Ez, baina, holan, da tapa oiten dozu. Beraz, bueno, guk hau probaukou, botako txaue bai... Porrua. Porrua. Erremolatxa holan, zoragarria dode, benetan. Daztatu itxasua. Beitu. Koiariakin ez, sardexakin baina. Risotua koiariakin. Bai? Gehiago sartzen da. Bueno. Beti, mesedez. Eixu. Una, Bai. Ales, irudi erraz dauka, baina ez dauka petxartu. Oso da, benetan, Eta kombinazioa, dana nasketa orokorrian oso ona. Bere beriotan, Oinzuk? Ne, arroz nea. Txorinen jarraitzen dugu eta orain beste risoto batekin. Lehen aurreratu bezala, ingo duna da horako risoto gozoa frutekin. Hau da, arroz esne bat frutekin. Baina ez dugu ingo betiko eran arroz esne. Tropikala. Bai. Eta hemen lehen esan dizudana. Indudana uretan, hau jatetxea egiten dute. 8 minutu urpila bat jarri eta negozi arroza 8 minutu. Gero ostu segituan eta muitu gabestu nahi bere almidoia ezer botatzea. Ostu eta ero jatetxetan egiten dute eskatu ala bukatu behitea beste 6-8 minutuan risoto hori. Gu nola egingo duen? Bueno, lehengo esnea kanela txotz batekin, ero vainilla txotz batekin, irakin aldi bat emon eta infusionatzen utziko. Sartakin batean, gurin pixka botako dugu, limoia sala, eta urtze zaigunean gure gurina, arroza bertara bota, eta pixkanaka infusionatutako esnea botatzen jongu, naiz? Bestaldetik, sartakin batean, almendrak txigortuko ditut, eta gero sartakin berdinean salteatuko ditut, anana eta banana azukre pixkatekin. Arroza erdi eginda dauenean, azukrea gehitu, bukaera mascarpone pixka bat, katillo batean jarri, sopletearekin karamelatu, fruta karamelatua gainean jarri, eta horrekin ikua izango zaruztut. Bai. Eta jateko prest. Bai. Hau ere jateko prest. Garrantzitsuena. Bai. Orduan, risotua deitxu geike, arroz esne tropikala edo originala, berritua, ez? Bueno, nahi esun moduan. Eta hemen, esan dakoa, gaur kanela da klasikoena, baina vainilla adar bat izan eskero, eta hemen bere aleak atarata, zoragarri geratuko zen. Hemen, bestaldetik, eta azkenean, arroz esneko bateko osai guztia dauzka berdina, kanela, limoia, baina, modua izango da pixkat ezberdina. Eta guztau jatau, truko hau, azkenean arroza egositxa aukitzia, erdi egositxa, eta gero bukatzea. Horrek azkenean lan asko aurreratzen dau, eta ez bakarrik jatetxetan, etxietan eta bebai, ez? Azkenean, ez dakit lagunak etorten bajatzu, bazkaltzen edo zuretako, igual, hastien zire ez dakotzu denbora askorik, eta igandien hori aurreratuta izan bazeike, ez? Bai. Eta gero ja hurrengo egunien? Bai. Egin da, ja. Bai, guk egiten genuen, onjo risoto bat geneukan. Egiten genuen krema bat onjoena,
eta hola izaten gendun. Eskatzen zutenean, krema hori izaten zuen esne gain pixkatekin da egoten gendun, izaten gendun, botaten gendun hemen arroza gurinakin pixkate erregozi, gero botaten genion krema hori, eta bukaren krematxu zegoenean, gazta bota gurin pixka bat gehiago, eta kanpora, eta zeioen atatzen zen ituen, bestela, jatetxe baten izin, egon 18 minutu pertsona dor, denbora horrek zaintzen, ezinezkoa da. Eta hemen, bueno, anana hartu dut, baina nahi duzuen fruta jarri diozu gainean, bale? Ez da, ez duzetan anana izan behar. Eta, indo berba ez, naturan, zezabiz. Polilla jenta. Ben, txapel bat basa moruan. Bueno, naturan zainketan garrantzixan inguruan egin du berba, baina inbiu berba bai, zaborran kudeaketan. Bakitzuz pasogakon nire lagun bati, pasogakon mugikorra puskatu jakola, eta gure zaben pantai aldatzia. Orduan, pantai aldatzia joen zan, da Donostin 5 leku desberdinetara joen zan, eta azkenean 5. aurkitu zaben pantaian ordezkua. Ze aurreko lauretan etzaukien. Da esan sotzen, danok esan sotzen. Jo, eski ja mugikorra zarra da, aldatu bikozu. Edo aldatzea daukazu, eski ja olako piezak eta ez dituz aurkituko. Orduan, ematen dau Zemat urte zeuzkan mugikorra? Ez ebez, igual zauzkan 2 edo 3, orduan, ematen dau bi hartuta zauzela, etengabe aldatzera. Bai, mugikorrak eta gero, etxeko tresnerixa eta holan, bai. Orduan, hori... Baina denekin hori, lehen, ez da girolan entzuten zen, gauz zesarran, baina egia da, lehen kotxeak eta ez da izemat urte irauten zuten, da gaur nik uste gaur egun, denakin programatuta dago, denbora batera ja arazoak ematen azteko. Ez dakit, garbigailuak 6 urtera ez da izan. Kotxia ja 8 urtetara jasi, ja... espada bizatzen dizute, aldatu inbar dela, ero esni altzatu behar duzula, gore ingo dizulako. Arrabo dozu momentu. Bai. Hau ingo duena da oin, batean jarriko dut, eta hor, behar dudan arte, hor hasi arte egiten gure risotoa. Oso ondo. Eta dana dauka hori, bere bizi bat dauka. Lehen egiten ziren gauzak irauteko, iraun inbarzuten, iraun da urte pila bat. Gaur egun hori eta gaur ez irauteko, eskenean industria bat da, eta eurai komeni jake gehiago saltzia, da 6 urtetara beste bat erosten baduzu, eurek posik egongo di, baina horrak azkenean sabor pila bat sortzen dau. Azkenean 2500 tonelada sortzen dau Europar Batasunan ikerketa baten. Orduan hori pila bada. Eta hori baino lehen hau, eskenean hainbeste kontsumitzia baino lehen hau, badauz beste aukera batzu, bai. Lehenena, eskatu, lagun batek egukitzen badau zehose, adotzazu, eskatu. Partekatu, alokatu, berrerabili, apurtzen bagatzu, konpondu. Eskenean, modu pila badauz, berri xabe, bigarren eskuko dendak daude, bigarren eskuko hainbat aplikazio daude, eta gauza asko, erosera ditu ia berriak, ondo daudenak, prezio honean, eta alabakin nahi zituen bota batzu. 200 piku euro. Ostras. Noragoa da, 15 urtekin. Eta holako batean, aurkitin nion bigarren eskukoan, 120 gaitik, ia berriak. Hala itzone. Zertan nabarituko zoaz, berria ibilitia da, berria. Erotina gara, 220 euro zapatilla batzu. Eta azkenian bardin-bardina eta bigarren eskuak eta sustatzen duzu ekonomia zirkularra, azkenian geixau erostia da, geixau da, etengabe itxia. Erotu bergara. Ez dakit. Nik, niak akordatena, txikisa nintzenean tabe bai, edo esain txikisa araitzen adina aukiko naben, eta igual bakeruak eta beti apurtu itxen jaten. Beti nabilen, gaur egun apurtu asaltzen dituzte, ja. Gaur egun, danak apurtuta daude, orduan ez da arazorik. Nire itxitxak horrekin baten doztan pelmadia, baina, bueno, gaur egun apurtu itxen bagatzu, igual baten batek esango dau, berri batzuk erosi da, listo. Nire amak jartzen zituen olako partxiak, hori jositxa, gero partxe bat, gero beste partxia, gero igual nire txaketan bat, nire lehengusina txikixan dako, hori berrera biltzen zan, pila bat. Eta gaur egun hori galtzen da bilo, pila bat. Apurtu da, berri bat erosi da, listo. Bigarrena naia naiz, eta dana berrera bilin behar izan dut nera nahiana. Ola, nirea dana tokatzen zen partxeak eta nila txigitu iten dituen. Karo, nire arreba neska bakarra zanez, bera dena berria. Orda, nire naia eta nire arreba beti dena berria izan dute, eta nik tokatu zai, horregatik zara, ekonomia zirkularran aldekua. Bai, erabat. Bueno, hemen, sartai batean txigortzen nahi naiz, hori, almendratzu pixkat
kolorea ematen nahi naiz, bestela labean inalduzue. Eta hemen, gorritut pixkat gure limoia gurinarekin, hor zaporea eman dio, eta hori izango zen, risotto bat eitea jutea, berdina. Esnea, gehitzen jungo gara, beharrala, eta nazten jungo gara. Ne risottoa mutxu dozu nehien, niko da ingotzu zure. Bai, eta ingo duna da, sartai hondan berdinean, gero, hemen ikusuzua, anana nola zatitu dan, banana berdin ingo du. Laukitxotan, da ero izango da hor, azukre pixka bat bota, eta karamelatu ingo dugu. Eta hori izango da, gainetik jungo dan, fruta karamelatua, eta erori bai. Ingo dugu nola da, krema, katalaniarre krema bezala. Arroz esne risotto berezi hau, gero hori da, azukrea botako dio gainetik, eta asmoa da, holako geruza txiki bat eitea gainean karameluana. Ikustet hori? Zapore ondo egongo dara, ze hemen usaintzen dau, sukalde honetan. Baina, a ber, limoia, almendrak, gurina, kanela, azukrea. Kanela, azukrea. Hemen, erdi erabiliko dugu, oin, frutak karamelatzeko. Bai. Horrela, Eta bestea, horrako jungo da. Hau, hemen utziko du, gero, erdi indagoenean botatzeko. Eta hemen, oin, hasiko da hori karamelatzen, eta ingo duna da, biak batera. Gure anana eta banana. Azkenian, banana erabiltzen da Latinoamerikako herrialde askotan kosinatzeko. Ez da, hemen ez dauka itxuririk, itxura daukeu fruta moruan jateko lan gordinik, ez da berdina. Baina ez da banana berdina, hori da, ez da banana, ez dauka sekusirik aregonek, da, arra erorana kosinatuta jan behar da. Bai. Bakit, baina, bueno, san, adibide hori jarteko, ez? Eta hori, azkenian, azpimarratzeko, zelako ona dan, banana esaten da, bat gozaltzen bozu, horregia azetuta usten dotzula, eta azkenean, emoten dotzula goizerako energia biosun dana. Jati holan bi banana. Bitu da, gauza bakarrenetakoa, lasterketa guztietan nik anoagunetan banana beti jaten du. Hori, anoagune guztietan egoten dena, hor banana nahi eta nahi ez, ze potasio ematen dizu, azukrea dauzka, jateko erraza da, gozoa da, dena dauka. Eta guk ez daukaguna da, denbora. Beraz, utzi guzua, hauek karamelatzen, arroz esnea, gure arroz risotto gozoa egiten, eta gero etorriko gara, bukatzen errezeta. Pausu batzuk ez dituzu ikusi, baina induguna da. Eukin dugu ordu erdi bat ero hemen arroza muitzen, esnea bota ala, eta gero azukrea bota diogu, beste 5 minutu, azukrea disolbatzeko, eta gero mascarpone gazta. Mascarpone gaztarekin. Hor hartu, pixkate... Lehen, hauntz gazta bota dutzagun bezala, ez? Mascarponea, hau krematxo... Ez dio, nik ez du nahi zapore gehiagik ematea. Eta oin, azukrea, holan, beldur gabe... Eta... Beldur gabe. Karamelatu ingo du, hau da, izango zen, ez? Kataluniar krema famatua egiten dana. Hemen, holako geruzatxo bat, nik uste dut, zoragarri, edo zein arroz esneri. Eta arroz esnea mezez, epela jan. Egiten baduzue bezperan ere, mikroin labean ero, ez da, golpetxo bat eman, epeldu pixkat, hotzak, zaporeak, eskuta biken dira. Bai, da gero, igual, olako sopleten bat edo esposo aukitzen, bai, labeko ontzitxo batzukin azukria gainetik da, grileko moduan, olan gainin jarten bozue, bai, kurruskari geratuko jatzue, gure ikusentzule gehienak oso sukaldari profesionalari eta sopletea gehienak izango dute, nahi dute pentsatzen. Ez dute zebe esaten. Ez, baina labeana, beti da aukera bat azkenean. Eta, gure fruta dosi egunekoa jarriko dugu gainean, gure lankide batek esango lukeen moduan. Horrek, zenbat zati jarri itxuzu, igual hor joango dio, 25, razioa. Hori, laukitxo bakoitza da razio bat? Ez dakit. Ez. Baio, almendra, txigortu pixka bat, eta hemen daukazue gure arroz gozo risottoa frutarekin. Jak. Pitelli, mesedez. A ber, daneti pixkat... Ez da, bain kursi, ez da, patsatako inklinko. Ematen zuen arroza, zala. Bueno, hartuko eta purtsu bat danetatik. Hau, egia da, epela baina pura peru hau, Ekarri, txainiko zut.
Horrela, agurtu behar dugu gure gaurko saioa. Beti, Biteli andereinoa daztatzen, eta Iturrieta lanean, beti bezala. Hau da, esplotaz. Agur.